Newton. Newton koinzide 1696ko abenduaren 25ean jaio zen eta Kensington, Londres 1752ko martxoaren 20ean hil zen. Newton nekazaritza familia bateko seme bakarra zen. Oso baxua zen eta bera oso delikatua zenez zalantzak zituzten eragileengoz, baina zorionez biziran zuen. 18 urte zituela Cambridgera joan zen trenetik-oinarri ikasketak egiten. 1672-1677 bitartean Londreseko isturitzeak zirela eta Cambridgeko unibertsitatea itxi zenean Newton bere jaioterrira itzuli zen. Bitarte horretan azaldu zituen aurkikuntzaren nabarmenenak kalkulu infinitesimala Leibnizek aurkitu zuen garai berean. Grabitazio legea eta txalaren jatorria. Legea eta argiaren jatorria. Grabitatearen teoriaren garapena inspirazioa zuhaitz batetik sagarra erori zitzaionean sartu omen zitzaion Isaac Newtonean.